Debagoien 2030 egitasmoen barruen energia lantzeko asmoe badau, energian eremua, eta Goienerrek beste leku batzutan injauen moruen, hemen energia berriztagarrien komunitateak lantzeko asmoe dauko, ezta? Baina zer da energia berriztagarrien komunitate bat? Maila teorikoan erakunde bat da, zeinan inguruan, ingurune hurbileko pertsonak eta erakundiak antolatzen baitie. Publikoak zein pribatuak energia sektoriakin zerikusia daukon jarduera batian elkartuta lankidetzan aritzeko. Bertako kidiei edo tokiko komunitateei zerbitzuak edo bestelako onura sozioekonomiko eta ingurumenekoak emateko. Energia berriztagarrien komunitate batek energiakin zerikusia daukon edo zertan egin leike lan. Energia aurrezteko programak egin eta garatu, etxe bizitzen birgaitziak, energia sortu, elkarbanatu eta gorde, kotxe elektrikoen jabetza eta karga puntuen partekatzia, kontsumoen bateratzia eta kudeaketa, energia berriztagarrien komunitate batek oraindik egiten ez dien, baina laster gure egunerokoen bizitzetan ohikuak izango dien ekintzak modu antolatuan, sobiranoan eta parte-hartzailean egiteko aukera emango dozkue. Orain arte, energiakin izan dauen hartu emana fakturak ordaintzia besteik ez da izen. Gasolinia, gasoleua, elektrizitatea, gaza eta irabazi asmoak dituzten enpresa handixen menpe egon gare. Gaur eguneko legedixak eta Europako batzordetik, Europako batasunetik datozen zuzentarauek bultzatuta energia berriztagarrien komunitateek energian alorrian gizarteko, norbanako eta erakundiek ahalduntzeko aukera bikaina emango daue. Energian inguruan elkarlanian aritzeko sortuko dan erakundia, entidadia da energia berriztagarrien komunitatea.